Iepa lagunok, Santurtzin nago berriz ere, bai herri polita. Primeran pasa nuen aurrekoan eta bueltatu egin naiz. Oraingoan, nire laguna den mehatzariarekin gelditu naiz. Arrantzalea izaten saiatu nintzen aurrekoan, baina oso traketza naiz. Sardina bakar bat bera ere ez nuen lortu. Mehatzaritza lanetan trebeagoa izanen naizela uste alduzue. Trianoko mendietara joanen gara, bertan zeuden Bizkaiko meategi garrantzitsuenak. Bere garaian, Santurtziko biztanle askoren bizimodua zen. Hauek mehatzetatik burdina atera eta porturaino eramaten zuten. Lan neketsua hori.